Egun on guztioi. Azken aste hauetan, gizarte zientzietan, erdiaroari buruzko unitate didaktikoa lantzen aritu gara. Hain zuzen ere, baskoiari buruzko talde lana egiten ari gara. Zein izan zen lehenengo pausua? Lehenengo erabakia taldearen izena eta irudia edo logoa aukeratzea izan zen. Zeregin hori Dianaren talde dinamika jarraituz burutu dugu. Eta bigarrena? Bigarren urratsa taldeko helburua finkatzea izan da. Futbola adibidetzat duen jardueran ikusi genuen bezala, taldea helburu jakin batzuek elkarturiko pertsona taldea da. Eta Belatxak taldearen helburuak definitu ditugu. Lehenik eta behin taldean DBH-biko ikaslea garela adostu dugu. Eta ikasle talde bezala gure helburua guztiok ikastea dela. Eta hori elkarren lagunduz lortuko dugula berretsi dugu. Hirugarren pausua, gaur burutuko duguna, talde bakoitzeko taldekide bakoitzari rol bat esleitzea izango da. Zuetako bakoitzak rol bat beteko du. Bozeramailea, materialen eta informazio iturrien arduraduna, idazkaria, koordinatzailea eta laguntzailea. Lehen talde lan honetarako irakasleak esleituko dizue rola. Primera, ni taldeko koordinatzailea izango naiz, baina zer erantzukizun izango ditut? Taldean elkartzen garenean, saioa koordinatu eta erabilitako egituretan edo talde dinamiketan urratsak behar bezala jarraitzen direla ziurtatza dagokizu. Nik taldeko bozeramaile izateko erantzukizuna izango dut, baina zer izango ditut? Irakasleari edo beste taldeei lortutako emaitzak edo ondorioak komunikatuko dizkiezu. Gainera, gure taldean konpon ezin daitekeen arazoren bat gertatuko balitz, zuk zeu komunikatuko zenioke irakasleari. Hala ere ez dut uste gelakori gertatuko denik. Ni berriz taldeko idazkaria izango naiz, zein zer egin izango ditut? Taldeko erabakiak eta autoebaluazioak idatzi, taldeko emaitza jaso eta hotsaren tonu ere zu kontrolatuko duzu. Ni berriz informazio iturrien eta materialen arduraduna izango naiz. Taldekideok lan egiteko beharrezko dugun materialen jarraipena egingo duzu. Baskoiei buruzko lan honetan erabilitako liburuen eta web orrien jarraipena egiteko kontrola izango duzu. Era berean, denbora galtzen ez dela zainduko duzu. Nik beteko dut ardura hori, baina informazio iturren arduradunak lanerako behar den informazio guztiak bera bakarri bilatu behar aldu. Ez da gutxiago ere, informazioa taldekide guztiok bilatu beharko dugu. Informazio iturrien arduradunak taldekide bakoitzak informazioa zein web orritik edo liburuetatik jaso duenaren jarraipena egin behar du. Eta nire rola laguntzailea izango da, baina zein dira nire ardurak? Zure egitekoa behar duenari laguntza ematea izango da. Bestetik, bertan ez dagoen kidearen kargoa beteko duzu. Eta begiralearen ardurak zein dira? Alde batetik planifikazioaren kontrola eramatea, egindarreko lana bete eta dagokion epeetan egiten dela ziurtatzea. Eta bestetik, taldekide bakoitzak etxean burutu behar zuen lana burutu duen begiratzea. Polizia lana beraz. Ez dut uste polizia lana denik, justu aurkakoa, taldean elkartzen garenean denok gara beharrezkoak. Beraz, norbetek ez baditu bere etxeko lanak betetzen, ez da kaltetu izango hartutako konpromisoak hartu ez dituena, taldea bera baizik. Beraz, beste rolak bezain garrantzitsua da begiralearena. Beno, baila beraz. Begiraleak ez inor epaitzen eta zigortzen, ez da gutxo ere. Idazkariak idatziz jasotako erabakiak eta bete beharrak kontuan hartzen ditu. Egin beharrekoak egin direla eta planifikatutako epeetan bete direla ziurtatzen du. Eta falta dena talde osoari komunikatzen dio. Eta arazo bat egon balitz, talde guztiak egin beharko lioke aurre arazo hori. Eta begirale rola nor beteko du koordinatzailea? Ez guztion ardura denez taldekide guztiok beteko dugu begiralearen rola. Gure taldeko lanaren lehen zeregina baskoiei buruzko informazioa bilatzea da. Goazen planifikatzea egiteko hau, nerea, zu idazkaria izanik, adostu ditugun pausoak zu jasoko dituzu idatziz, ados? Hona hemen nire proposamena. Lehenik eta behin baskoien lurraldeen mapa sortzeko informazio iturria bilatu beharko ditugu. Lehenengo liburutegiko liburuetan eta gero webgune ezberdinetan. Zer iruditzen? Denok dena bilatzen aritu baino, ez da genuke hobeto bi taldekidek ikastolako liburutegiko liburuetan informazioa bilatzen badute eta gainerako 3 webgune ezberdinetan? Ni ados nago, lana modu horretara banatzen badugu gehiago aprobetxatuko dugu denbora. Zer deritzozue besteok?
Zer moduz joan da bilaketa? Beno, zerbait aurkitu dugu. Ez ahaztu informazio iturri guztiak idatzi behar ditugula lanean. Nerea, informazioa bilatu duzuen iturri guztien jatorria idatzi duzu? Bai horixe, zu gurekin partekatutako dokumentuaren taulan idatzi ditut erabili ditudan bi liburuak. Ze webgunetan bilatu dugun informazioa ez da sartu beharrik ez da? Lana egiteko informazioa horretatik erabili badugu bai. Alegia, erabili ditugun iturri guztiak aipatuko ditugu. Webgune polit bat bilatu dut goialdialari buruz, baina zailtasun handiak ditut hori ulertzen. Uste dut laguntza behar dudala. Dirudi informazio iturri nahiko fidagarriaz osatutako webgunea dela, baina kontzeptu nahiko konplexuak azaltzen dira. Nik nire honi lagunduko dizut. Ea bion artean beharrezkoa duguna lortu aldugun. Primeran, elkarlanean lan eraginkorragoa egin ahalko dugu. Zein azkar klasatzen den denbora, klaseko ordua amaitu da eta etxean bukatu beharko dugu lana. Zer deritzozue lehengo azpitaldeak mantendu eta etxeko lan bezala baskoien garaiko bidei buruzko informazioa bilatzen badugu? Maiderketanik udal liburutegian bilatu dezakegu informazioa eta besteok interneten egin dezakezue bilaketa. Gogoratu informazioa noti jaso duzuen idaztea gero nereak erreferentzia guztiak txukun batu ditzan dokumentu batean. Beraz, taldeko planean idatzita jarriko ditut biharko hartu ditugun konpromisoak. Eneiak eta Maidera informazioa bilatuko dute eta Ainhoak Unaiketanik berriz interneten. Egunon guztioi, zer moduz joan zen atzoko bilaketa? Ez zer esanguratxorik aurkitu hartzen duten? Eneida eta Maider liburutegien aurkitu hartzen duten ezer? Egia esan, ikastolako liburutegian topatutako informaziotik harago ez genuen ezer berririk eskuratu. Guirurok berriz, arratsaldeko 5 hitzartu bezala bakoitza bere etxetik aritu zen lanean, baina era koordinatuan aritzeko txat bidez komunikatzen ginen. Azkenean atera ditugu goza interesgarriak. Beraz, hartutako konpromisoak bete ditugu. Kaixo guztioi, zer moduz daramazue zuen ikerketa lana? Zuen zereginetan hasi aurretik, talde bakoitzeko bozeramaileekin elkartuko naiz, zuen lanaren berri izan dezadan. Beraz taldekoak, zer pauso jarrekin duzte orain arte? Taldeko planean ikus dezakezun bezala, orain artean mapak sortzeko informazioa bilatzen aritu gara. Eneida eta ni liburutegiko liburuetan, eta Nerea Unai eta Ainhoa interneten aritu dira bilaketa lanetan. Bilatu ditugu baskoien lurraldeko mapak, baina oraingoz ez dugu garai hartako bide nagusien maparik bilatu. Primeran ari zarete beraz, zuen bilaketan gehiago sakontzeko, atlas historikoak erabiltzea ondo etor dakizuete.